Ikulukun utzili gutx. Bakamiroko parihun dinamitoe ditzumpam rubi, duk hoji bat kolon bak txukar ulegoaz animalektak palot. Txekero mari tzumpam ikabiro makatak xeperi kaxlan guinak ikin juntz katxaraz, txikikutuk atxikeka, txikitzet bobe, atxikeka eko bobe, tok txikitzet apuri kori wakiz, kori kolon bak, tomak ari baki txabez rige, ari ditzumpan rikarinik ere. Poriz kakasak apuru pa txabez rog, ekaz lekaz xokapon pa tzumpam, tomak ari wakami tzumpan gotxukarui pa txok pa kaxlan. Tzumpam gari di gabi rog ri ogerkan, gari gari wobek rogko pa rutsan di dinamit, akatok yokas apuru tela, txirin ikatzat di nimalek, nimalek di dinamit di tzumpam. Matioz txiguer oma xokri wakasak txikaz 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 txika